Bueno, arratsalde on danoi eta ongi etorri udal osoaren ohiko bilkura. Gaurko eguneko lan zerrendan, lehenengo puntua daukegu aurreko bilkurako aktaren onespena hala badagokio. Aurkeztu dan aktie da maiatzak 27 eta nik aldaketa txiki batekie proposatzet. Dala, bigarrengo puntun, ahozkue ondo da, porque esan daku da, baina bigarrengo puntun, puntue jarri berrin, Euskal Autonomia Erkidegoko poliziakue jartzeu Azkoitiko udalerrian etxez-etxeko laguntza zerbitzua kontratatzeko jardunbidea. Osea, nik uste kopia pegan ondorixue dala. Orduan, punto hortan, bestela beste dana ondo da, esan genuna, eta, audizua judet, eta akti ondo onartu zen, eta esplikazio danak ondo daude, baina biharrengo punto hortan, ez du jartzen dagokizon puntue. Orduan, titulue aldatzie, titulu aldau, eta aldaketa horrekin proposauko nuke onartzie. Orduan, espaldimo kontrakoik, onartute gelditzea aldaketa horrekin. Biharrengo puntu daukeu, Azkoitiko bake epaile titularra eta ordezkoaren hautaketa jardunbideari hasiera ematea. Bialduzatzute irizpena, eta irizpenin jartzen bezala, 2022-en, ordune prozeso bat martxan jarri gendun, bake epaile izendatzeko eta bere ordezku ere bai, eta pasau da denborie eta berritzie tokatzezako hau. Orduan, irizpenak jartzen bezalaxe, aurrekarixek hor daude, lege aldetiken zein dien Azkoitiko udaletxia itokatzezakola bake epaile izendatzie, guk ezpadeu izendatzen bestela beste batzuk izendauko belako tabar. Orduan, irizpenin jartzen bezala, lehenengo izango litzeka Azkoitiko udalerriko bake epaile titularra eta ordezko hautatzeko jardunbideari hasiera ematea, irizpide batzu daude jarrike hor zein izangoien. Biharrena, hautagaiak bete berdituzten baldintzak onartzie, eta hor daude bake epaile izateko bete behar batzuk bete berditu, gaitasun eta bateragarritasun baldintza batzuk bete berditu bate, eskubide eta bete beharrei dagokizonez beste baldintza batzuk bete berditu, eta hori dana zehatute daude hor. Orduan, hirugarrengoa da, eskaerak aurkezteko epie amaitzeanin, osoko bilkurik eskatu dutenen artean, bake epaile titularra eta ordezko aukeratzea, beti ere ezarritako legezko bete beharrak betetzen badituzte. Eskaerarik ez balego, korporazioaren osoko bilkurak modu askean aukeratuko ditu prozeduraren baldintza berdinekin eta jurisdikzio organo eskudunari da jakinaraziko dio erabakia. Espero dugu bat emate tortzia. Eta laugarrena da, deialdixe, udaletxeko iragarki taulan eta web horrixen, Gipuzkoa irekian, Gipuzkoako aldizkari ofizialean, bake epaitegian, eta Azpeitiko lehen auzialdiko eta argibideko epaitegian argitaratzia. Hori izango zen, prozedurien martxan jartzia izango litzeke. Ez daki bat ematek zoz esateko dauken, baina nire? Jardun bidea hasiera emati da, así que gure atletika duzu. Eskarrik asko, Jose Joaquin? Guke prozeduri ez dira inongo oztopo ikusi eta guke alde bozkakogula. Azier? Guke bai alde bozkago. Orduan, bozketa jarriko deu. Bozketa jarri aurretik esan, gaur bertaratu geanak EAJ taldetik bat falta dala eta EH Bildutik beste bat falta dala. Gero bozketak bazen bakisek eta bazpare zaiteko. Orduan bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Hirugarrengo puntu daukeu, Azkoitiko udalerrian etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren prestazioa esleitzeko jardunbidea utxik ustea. Pirilin eman ginen hazierie prozedura honi, etxez-etxeko zerbitzue esleitziei, eta zoritxarrez, prozedura osue martxan jarri ondoren, inoetzako aurkeztu, orduan, proposatzezakona da plenuek jarrizun martxan proposamena, eta utxik lahatzi ere, geuri dagokiu pleno honi tokatzezako. Gero ikusiko duen bezala, zorionez, berrizen martxan jarriko dugu. Orduan, espero dugu ingo hontan, ondo ertetzia. Orduan, irizpen honek puntu bakarra dauke, hiru puntu dauzke, baina, Azkoitiko udalerrian etxez-etxeko laguntza zerbitzua xede duen kontratazio jardun bidea utxik ustea. Proposamenak aurkezteko arauzko epean, enpresa lizitatzailerik ez aurkezteagatik. Eta biharrena, utxik ustaren erabakiaren inguruko iragarkia, Europar Batasuneko aldizkari ofizialean eta udaleko kontratazioaren profilean argitaratzea. Da laugarrena, ebazpen hau kontu hartzailetzako departamentuari jakinaraztea. Ez daki bat ematek zozateko dauken, ez janire, Jose Joaquin?
Bai, bueno, kontratazio mailan gure harridura aurkeztu genizuen eta ez baizitzaigun iruditzen logikoa han gertatu zena. Ondoren, emazen dituzten zegoen azalpenak antolakuntza batzordean eta orduan ulartu genuen zergaitik gelditu zen utzik lizitazioa. Beraz, hau utzik guztiaren eta hurrengo puntuan hasiera ematea proposatzen den jardunbidearen alde bozkako deula. Eskerrik asko, Asier? Bai, ez guke baizko bozkako deula. Bale, orduan, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, aho batez, onartuta. Aurreko puntun aurratu eta bezala, laugarrengo puntu daukeu, Azkoitiko udalerrian etxez etxeko laguntza zerbitzuaren prestazioa esleitzeko jardunbideari hasiera ematea. Bueno, untxe onartu berri dugu aho batez utzi guztie, eta, zorionez berrize, espedientie berrikusi da, eta martxan jartzeko proposamena dauko hemen. Orduan, irizpeni jartzen bezala, Azkoitiko udalerrian etxez etxeko laguntza zerbitzua kontratatzeko kontratazio espedientie onartzi izango litzeke. Bigarrena da, kontratuaren urteko gehieneko aurrekontua 1.149.993,83 euro izango litzezke, ehuneko lauko beza barnekin. Gastu kopuru hori onartzeko aurrekontuko partidie badao. Eta egixe da baite, naiz da hori urteko gehieneko aurrekontua izen, kasu hontan lizitazio oroko ezarri dinen banakako prezioak gehieneko izarerarekin ondokoak izango dira. Lanegunetako 35,30 euro zerbitzu orduko kontzeptu guztietan, ehuneko lauko beza barne. Igandik, jaiegunek, ohiko ordutegitik kanpo baldi balitz, prezisua ehuneko 5 gehituko litzezke. 3 urteako esleipena da, aurreko lizitazioen berdin-berdin, beste urte betez luzau leikena orduan, gehien eze, 4 izango litzezke. 3. irizpeni jartzeu, aipatu kontratua gauzatzeko erabiliko diren administrazio baldintza zehatzen agiria, beren askinetan eta preskripzio teknikoen horria onartzea izango litzeke. Eta 4. kontratazio jardunbideari hasiera ematie, onartu berko genduke, eta 35 eguneko egun naturaleko epie emango genuke, iragarkixe Europar Batasuneko aldizkari ofiziali behaltzean egunetik hazite. Eta 5. Kontratazio maxe zein izango litzezken, lehendakase alkate udalburue eta bokalak udali dazkase, udal kontu hartzaile eta kontratazio eta personaleko administrazio orokorreko teknikarixe. Eta idazkari lanak engo lituzke kontratazio eta personaleko administrazio orokorreko teknikariak. 6. puntue, erabaki hau kontu hartzailetza departamentuei jakina eraztie, izango litzete. Orduan, esan detan bezala, utzi geldiuzikun, berrikuspen bat eintzako, batiz bat prezisua aldetik, prezisue da iso dana, eta espero dugu engo hontan, batemat aurkeztuko zakula. Janire? Bai, guk aurrekun esan genuen bezala, gure ustez etxez etxeko laguntza zerbitzu funtsezkoa da, gure herriko adinekuntzat, mendekotasun egoeran dauden pertsonantzat, eta oro har laguntza gehien behar duten familientzat. Zerbitzu honek aukera emateie beren etxean duintasunez eta segurtasunez bizitzen jarraitzeko, pertsonak erdigunean jarriz. Beraz, gure aldetiken ados eta espero dugu oingo hontan esleitzen. Asko Janire, Jose Joaquin, lehen esan dakukin ikue, Asier, orduan bozketa jarriko dugu, aldeko bozkak, aho batez, onartuta. 5. puntua pasatzegea, 5. puntu daukeu, kreditu gehigarri bidez, kredituak aldatzeko lau zenbakidun espedientearen hasierako onespena. Askotan esan deun bezala, plenoa ekarri aurretik erozein irizpen antola dagokixon batzordien bozkaute izetea. Orduan kasu honetan, kreditu aldaketa hau, bozkaute izen zen, antolakuntza batzordien, lehengo aztien, eta onartua izen zen, aldeko bozkak eta aztentzisuk egon zien, kontrako bozkaik etzan egon. Eta lehengo aldiz, udaletxe honetan, topatzegea, kreditu gehigarri bati emendakin bat sartu zakola. Emendakin hori, atzo sartu zen, eguardiko 12etan, arautu imerko du pixket igual, porque, emendakinek kontu hartzaien txostena mamerdu, eta, akaso honetan posible izen da, txostena ekie, baina ikusin beharko dugu, aber urrengoako nola jokau. Egixe da baite, kontu hartzaien txostena aldeku edala, nik uste teknikoki partide bat
kentzie o jartzie, jartzie izen balitz igual, gerakine balda honeo zamerko lukela, baina kentzie danin behintzet gerakine ibilike gutxi ezan leike kontu hartzaiek. Bai egize da, neuke lehengo aldize da, holako emendakin batekin topatze gehala, eta eman dizkot buelta batzuk, eta arratzaldin idazkasekin jardun detitzeiten. Iruitzezat, onartu ingo dugu emendakine, eta onartu aldeko bozketi daukelako, eta bozketa jarriko dugu emendakine, baina iruitzezat akats forma bate badaukela emendakinek. Emendakin bat, alderdi batek nahi dulako, sartu hileike, baina emendakine motibautu izan behar du. Gutxinez jarri jakin imerko genduke, zeatiken nahi dan partide hori kentzie, emendakinin motivazio batek egon inberko luke. Kaso hontan, batzorde hortan, neure bala holako, imagina oleiket nundi dijun, eta nahi dut pentsau, esplikazio goin hortik etorrikoala. Baina iruitzezat, esplikazio horrek emendakinin egon inberko lukela, jakiteko emendakin hori guk ze bozka eman berdixoun o ez dixoun. Orduan, nola haule lehen gudan, hola pasako deu, eta aurrea jonko deu, eta logikun dan bezala, lehengo emendakine tratako deu, eta gero, segun emendakinek zertetzeun, kreditu gehigarrixe planteako dugu. Orduan, emendakinin, ziuen ezateun bezalaxe, idatzike asaltzeana behintzet, emendakinin asaltzeana, segundu bat, txostenin daulako, idatziz jartzeu, azkoitia baik, 2026ko ekainaren 24ko udal bilkurako bosgarren puntuan, bosgarrena da kreditu gehigarri bidez kredituak aldatzeko lauzemak idun espedientearen azieneko nespena, zuzenketa bat proposatzen dugu, horrela bozkatu dadin udal bilkuru harretan. Irizpenean dioen, 7.622.0012.0000.2026 baratzak egokitzeko lanak sortu nahi den partida gehigarria, kreditu gehigarri horretatik kentzea nahi genuke, eta partida hori gabe boskatzea, gastuetatik 50.000 euro kenduz, eta noski baita gerakina erabiliz egingo diren sarreretatik ere. Eta gero, dau kopiaute kreditu gerakinen nola geldiuko litzezken, hori onartuko balitzezke. Iruitzezat emendakinek forma akatsak bauzkela, hau da, motibaute onberko lukelako, eta nola geldiuko litzezken jartzik takizentzui dauken, baizik eta zuek proposatzen zuten adalako partide bakentzie, orduan partide hori kentzie nahiko izango litzeke jartzie, baina, zin maz zau da jarri dana, eta bai guztoko ziteke, jake askoitea bai jarri duen, motibuk naiz eta nik intuiu leiketutan batzordin parte hartu detelako, beste batzuk seguru ezetz. Orduan, zein dien motibuk jakitea. Orduan, zeuri mate izutitze, jake emendakine zeuek aurkeztu dezuten, esplikau bizket, gure iritzixea. Kreditu aldaketa honetan jasotzen diren partida gehienekin ados gaude, eta horregaitik aurkeztu dugun emendakina ere partida bakar batera mugatu dugu. Batzordeetan gure kontrako iritzia emanagatik, ez zaigu inongo azalpenik eman, eta hor dago gure desadostasuna. Badakigu azkoitian etxebizitza beharra dagoela. Arazoa da urtea daramatzagula etxebizitza pribatuak sustatzeko pausuak ikusten, eta etxebizitza babestuak beti bigarren mailan geratzen direla. Txaloneko 10 puntu bat eremuaren kasuan argi adierazi genizuen. Etxebizitza babestuak lehen etxiko balira gure babesa izango zenukete, baina kontrakoa gertatu da. Horrez gain, 700.000 euro inguruko kostua duen denon artean ordainduko dugun azpiegitura bat eraikitzen ari da Azkoitia lantzen, hau da, Azkoitiako dela, etxebizitza pribatuak lehen bailen egin ahal izateko. Orain Altamiran antzeko egoera baten aurrean gaudela iruditzen zaigu. Berriro ere, etxebizitza pribatuak eraikitzeko pausoak ikusten ditugu, etxebizitza babestuak bigarren plano batean utzita. Gogoratu behar da, garaian egindako permuta baten ondorioz, eremu horretan hasieran enpresa pribatuenak ziren lurrak, gaur egun udalarenak direla, eta udalak etxebizitza babestuak eraiki nahiko balitu, eremu horretan dagoen ikastetxeari irtenbide bat eman beharko liokeela. Ondoren, eremuaren garapena fasetan egitea erabaki zen. Baina hala ere, gaur egun ikusten duguna da, ahalegin guztiak eremu pribatuaren garapenera bideratzen ari zaretela. Gure esku dagoen dokumentazioaren arabera, lizentzia eskuratu ahal izateko eremu osoaren urbanizazioa bermatuko duen sistema aurkeztu behar du sustatzaileak.
Hala ere, 3 hilabete daramatzagu gai honi buruzko informazioa eta azalpenak eskatzen, eta ez dugu udal gobernuaren aldetik horri buruz hitz egiteko deialdiri jaso. Horregaitik galdetzen dugu, dagoeneko hitzartuta aldago udalaren interesak eta herritarren berme guztiak jasoko dituen irtenbideren bat. Hala bada, zergaitik ez da informazio hori partekatu, eta hala ez bada, zergaitik ari da udala dagoeneko ondorioak aurre ikusten. Izan ere, oraindik Altamirako urbanizazio berria onartu gabe dagoenean, udal gobernuak hilero 1.000 euroko kostuarekin baratzetarako lur berriak alokatuta ditu jada. Gauzak aurre ikustea ondo dago, baina baratzen tasetan ere aurre ikuspenak egin dira. Baina kasu honetan beharrezko berme guztiak oraindik argitu gabe daudenean, urrats gehiegi egiten ari zaretela iruditzen zaigu. Horri gehitu behar zaio baratza horiek egokitzeko gaur onartu nahi den 50.000 euroko partida. Gu gaur-gaurko eman zaizkigun informazioarengatik, ez diogu gastu horri premiazko izaerari ikusten. Altamiran etxebizitza pribatuak eraikitzeko berme osorik oraindik ez baitago, oraindik lizentziarik jaso ez dutelako. Ea udalak herritarren interesa defendatzen dituen eta etxebizitza arazoaren aurrean erabaki ausartak hartzeko gai den. Gogoratu, gure ustez herriko sarreran, badela Altamira aurretik garatu beharreko beste eremu bat. Eremu degradatu eta kutsatu bat. Baratza ekologikoak ukitu gabe, garatzen saiatu beharko genukeela, intxausti. Horregaitik, aurkezten dugu emendakin hau, kreditu gehigarritik partida hori kentzeko eta udalaren baliabideak benetan lehentasunezkoak diren beharretara bideratzeko. Eskerrik asko, batematek, zehoz erantzutien nahi dizo? O zehoz ezati aina ditzi nahi du? Nondik hasi. Bat, lehen txalonerrekakin sartu zeate. Txalonerrekan esango deu, etxebizitza, babes ofizialeko etxebizitza lehen ez den egia. Gaur egunin eken nahi dien murue, babes ofizialeko etxebizitzak etxeko berrezkudan murue eken nahi gea. Bai, Jose Joaquin. Eta bestela itzein arkitektukin. Muro hori ez da munokein berditun etxintzako. Muro hori da babes ofizialeko etxebizitzak etxeko bertan muro bat. Eta muro hori Jaurlaritzak ordaindu berdu. Eta favorez eskatze izut itzeiteko, porque hori hala da. Muno ondik isi ez da zireen horreken lanak. Eta egixe da, erabaki batzuk, uneako txarreako hartute daude. Eta hor partzela batzuk ja martxan daude. Eta behin partzelak definiute daudenin, partzela hoxen jabiek eskubide batzu dauzkebe. Eta eskubide hoxek ez da okentzeik, porque repartzela haute dago, bai intxausti eta baita Altamirare. Eta Altamirare repartzela haute dago, eta Altamiran eremu publiko bezala igea ibiltzen lursail pribau bat. Porque parkin hori ez da udalana, da jabe pribau batena. Eta jabe pribau horrek nahi dulako aizaku lagatzen hor parkin bezala ibiltzen. Orduan, hor urbanizazio proiektu bat dekretuz 2008ko abenduak 25 onartute dago. Espediente bat irikite dago. Dekretu horren berri izen dezu. Espediente ikustea ez daki juntzean. Baina espediente hori ikusi bazendun, jakingo zenduke Altamiran zein leiken oze ezin leikenein. Da esan detan bezala, repartzela haute dago. Da repartzela haute dago nin, partzela hoxen jabik eskubide batzuk dauzkebe. Kasu hontan, partzela horren jabik eskauzun eraikitzeko lizentzixe, eta etzako erantzuntzako naizen da urbanizazio proiektu bat inberdula. Eta urbanizazio proiektu hori, eta okixon juntiek aurkeztu du. Eta ontxe etorri da ingurumen inpaktoko txostena. Orduan, nahi izenezkeo Altamira nola daon informazioa eukileik ezenun. Orduan, ez dut entenditzen informazioa eukite, zuretzako lehenetzi ez dezula iken. Guretzat, iruitzezat, horrek hor, behin bere pauzuk emateikunin, eta partzela hortan, eraikitzie, eo gaur bertan, zinta batekin izte maldimau parkin hori, parkini gabe geldiuleike deula San Martinen. Orduan, gure asmoe da, jake ikusi deun, etxik hor
konstruitzie nahi ditula, eta lizentzixe eskatzen maldi mau, eta betetzeitun danak betetzen maitu, lizentzixe aktorre glau bat dalako, guk txosten tekniko positibo baldi mauke, horren kontra ez errezin deulako behin, aurre ikusten nahi gea, eta lehengo urteko urritik, ja eginen esaten, batzak leku zaldauko genuzela. Eta daude, batzordetako aktak onartutekuk dinak, daude nere dekretuk onartute, kopisek jaso inditozunak, ordunez ezan ez dakizunik batzak leku zaldatzie eta noa naizin aldatzie, porque batzordetan itzein da hori, zuk ezatzuna da, zuretzat lehentasune ez dala eta horratiken kentzi nahi dezula. Partida hori, lehentasune ez dalako. Eta gaina, hortik alde kendu beraldi batzak, ja, ez dago edo hondik lizentzik. Baina dekretuk onartute daudela. Lizentzik ez dago hondik. Baina dekretuk onartute daudela. Baina lizentzik ez paldi mauke eraikitzeko, hondik ez daki eraikikoan, hondik. Aurre ikusten nahi gea? Hondik Luciano. Aurre ikusten nahi gea? Aurre ikusten nahi gea? Bauzketzu, atzetik, orduan, beste bat eukitzie bier, ez da etzan, inogundik inoa, raru izango. Orduan, bier igual ezango barek ez duela horreingo, eta guk geldiko gea batzakin, hau eten, hilin, 1.000 euro pagatzen, terreno hori ez dala gurie? Eta gaur egunin parkin bezala ibiltze deula? Baina terreno hori nahi duen bezala zindula garau. Garatzeko, ipinizaizko, 12 kondizu ipinizaizko. Eta hondik ez du zan nola inberdun. Bueno, Jose Joaquin. Eman du, provisional zat, unartu bat dixozu batzu. Lizentzik eman dixozu. Nik ez txo lizentzik eman? Zertan egia da. Gu egiana da aurreatzen, porque itxire erozein momentutan eileike, eta izte maldimau parkin ipe geldiuko gea, eta arazo bat eukiko deusa Martinen. Eta piareke, gezio batzu botatzen maizko eta kentzen maizko arazo dugu, baina hemen ezkia hori. Zuentzat ez da lehentasune, ez da? Guretzat lehentasune da, eta eman die pauzuk. Alkilaute dao terrenue, eta ez handa dao aurretiken ze terreno izango zan, alkilaute eta kontrataute dao. Aspaldik izekin uten, nuntzien, eta prozedimento dana nola jundan. Ez handetan bezala, lehenko urteko urritik eman die esplikazizuk. Eta batzordetan eta aktak onartute daude, ez handa daukeu, hori garau inberdala, baizik preparau inberdiela batzak. Ordun, guretzat, bada lehentasune eta horretik jarri deu dirue. Aldaketa hori etxeko. Zuei etzatzute iruitzen, ondiken ez da olako bestiera bakite? Bale, horretik zartu dezute emendakine. Ezta, hor da, desberdintasune hor da. Eta eman ditu, ez gauditxeun irulebete hautan esplika isu ez dizkulako inoke eman. Guk oin izaten egizan hau dana, itzekin egin duen azkeneko 3 batzordetan. Eta ez dezu zer, irulebetea eskatzen hau. Jose Joaquin, zuek ezkauzen utena izentzan martxuk 12ko batzordin, ezkauzen uten Altamirako gaxe nola zauen. Eta esan izun monografiko bat ingo gendula. Baina bertane itzein deu, eta gaur eman ditutan esplikazio hauek, badazkitzu, ez zauzkenun jakin berrik. Porque esan detan bezala, batzordetako aktak nire bezala xe dauzketzu. Eta dekretun kopixeke badauzketzu. Orduan, ez detuzte ezerre berezirik. Beste gauz bada, gaur eman dituzun datu hoxedanak, deke eke maldima hau eta bestie, horrek ez dukentzen nahi izen ezkeo, eta esan izun bezala, egingo deu Altamirako monografiko bat, nola da hon, ze instrumento dauden onartute, ze ez dauden, bal dauden, baina honseke bazkitzute, Porque diagnostiko eintzan inapuena, ere muzka dao batxe zehainde, definiute, eta Altamirakoatike itzen itea. Ordu norze instrumento dauden onartute eta ze ez dauden, alare esan izun, monografiko banai bazenun, eingo gendula. Martxun ezkauzen duen, arrazkio 3 batzorde pasaudie. Egixe da, neiko batzorde betetakuk izen dila, eta denbori juntzakula beste zer gabe. Bueno, eingo deu, ez da giruzta hiekun eingo deun. Baina, eingo deu, Altamiratiken monografiko bat arkitektuk ezateko garbi nola da ongaxe. Baina nik uste, ni oin ezaten nahi naizen dana, bazakin nula. Nere ustez, Nere ustez. Orduan, ez da git. Baina, bueno, emendakin ezartzeko eskubide baukezute, eta sartu dezute. Ez da. Ni bakarri puntu bat, dekretu bat letu dizut. Urbanizazio obra hainbat fasetan zatitzeak urbanizazio bete beharrak lehen erabilerako lizentzia ematetik aratago iraun ahal izatea dakar. Sustatzaileek urbanizazio osoa behar bezala gauzatuko dutela bermatuko duen sistema itzatu beharko dute. Eta nire egitela hondik sistema hau ez dago ez itzartute eta oso onartute. Puntu hori ebatzi ezean ez da urbanizazio proiektua behin betiko onartuko. Eta ez da eraikuntza lizentziarik emango.
hori ondik egiteke dago. Eta gu egia ja, batzak erosten, alkilatzen, egin 1.000 euro pagotxeu, oin beste 100.000 euro biniko txeu, areteko, eta ondik ez tegu karau. Eta guk esaten egine bakarra da, hau nola da hona klarau, eta hau garatzeko birin, o garatze ikuste honin, ja, ba igual, hasi beharko orduan alkilatzen eta ano barra gaitzen, baina hau ondik garatzeke dago, eta ondik lizentzik emateke dago, eta aztak emango zakon, hemen gauzak egun batetik bestea askotan aldatzea. Orduan, guk esaten bakarra da, momentun hori gelditzeko, ez da hola momentu hori, diru hori, momentu honetan ez da hola ebini behar. Gero ikusiko deula, oso garri izaten egia. Bueno, nik uste ikuspuntu desberdina dauzkeula, eta bakoitze bere arrazoiek eman ditula, eta ez dakit batematek zoz ezati nahi aldun? Ez, gu bakarrik izango dugu azten ingo dela, eta ulertze dugu fonduen planteatzen nahi dina, baina uste dugu baita baratzak herrire geizti ere herritaen baratzak hurbiltasun hori bermatzula baita, eta ez da baita paralelu diferenti die, baina gu zentzu hortan azten ingo dela. Niretzate ustez banandu berreko ez da bai didala, porque gaur egunin dauden baratzak eremu urbanizau berdan eremu batean daudelako. Lehenuo geruo kendu inberko genituzke handikene. Noiz, ez dakiu, batzuntzat ez da lehentasune oin, guk ontxe jarri du prozedimentu martxan, eta nik ustet garbisek izen gehala prozedimentu martxan jartzeako eman indikeulako esplikazio danak zatik nahi genu martxan jartzia. Ikuste gendulako eremu hori gertu egon leikezula batzak aldatzeko momentue, horretxatik izen da. Ke hondikene ez da hola erabakite? Por supuesto, hondik ez da hola lizentzik eman da? Por supuesto, baina pauso hortan dijuste. Orduan, bozketa jarriko deu. Lehenengo ingo deu, emendakinen alde. Emendakinen kontra. Abstentzioa. Elena, emaitza? EH Bildun 5 abstentzioarekin, PNV-ko 6 kontrako bozketarekin, PS-ko kontrako bozketarekin, Azkoitia baiko aldeko bozketarekin, ez da onartzen emendakina. Orduan, emendakina ez da onartu, beraz, pasauko geha hoin, aurkeztu dan kreditu gehigarrixe azaltzea. Orduan, kasu hontan, aurkeztu den kreditu gehigarrixe da 678.000 eta 400 euroko kreditu gehigarri bat aurkezte deu, gerakine ibiliez, eta proposatzekeun partidak alde bateti dauzkeu bigarrengo kapitulun gaztu arrunta bezala irubide etxaren dezjabetzearen hainbat gaztu 8.000 euro, kaleko igogailuen mantenurako 6.000 euro gexo jartzeteu, hemen dakizuten bezala, beste igogailu bat gexore badaukeu, eta zoritxarrez, igogailue konpontzeko berra eukitze deu, jendik erabilera ez egokixe jatiken, geldiut jeielako igogailuek, eta nahi baino zarrexo etortzeie igogailuen mantenuketea, eta hor ikusi da, urtin zehar jarrike daukeun dirukin, urte bukaerako ez gala iritsiko. Bestaldeti dauzkeu ingurumen arloko kanpainako 15.000 euro jartzie aurre ikuste deu. Hemen esan urtin hasieran eba zeuela 11.500 euroko partida bat, baina hori bailarako 6 herrin artien egin daun ispiluaren aurrean kanpainako erabiliteula, eta teknikasek aurre ikusitxe zauzkela, agenda 2030 ingurun erten leike zeben, gauzek aurrea eman alizeteko partida hau ibiltzie, eta bere eskaria izen zan 15.000 euro jartzie. Bestalde, kreditu globala, 600 euron geldiuta zeuen, eta 19.000 eta 400 euro gexo jartzie aurre ikustea. Ezan kreditu globala dela, alkatiek erabiltzeun poltzie, azkeneko urtitan 20.000 eurokin ibiltzegea, eta zaxatzegea horren erabilpena, pixketa aurrez esaten zertan ibilikoan, eta ez izerten oso erabilera diskrezionala, esango deu. Esangot, segurazki datorren abonartzean etiken zeitun ibiliko jutela 8.000 euro erten diulako bastartxoko teloien motorrak arreglatzeko ezusteko bat, eta partidan ez dao, eta orduan, zan iso ben kreditu globala ibiliko gendula
Horatiken, bueno, 20 jartzeteu, badakiulako, beste alderdi batzui partida hontan asko egotie gesietzako bela gustatzen, alkatik bere era ibiltzeulako, baina egixe esan, bueno, segun ze kantidade dauden hor, beste gauz batzutako errestu ingo lukela, pues porque, bueno, tramitik luzik juteie batzutan, eta hortiken, poltza hartatiken diru ibiliko bagenduke, beste gauz batzuk erreso ingo genituzke. Adibidez, ontsa zatean ikuna. Txalon errekako postiek entzeko 200.000 euro geso aurre ikusteieu, dakizuten bezala, komunikabidetan asko aida saltzen, kostu goraka dikustela, eta zoritxarreze guri lizitazio batzuk utzi geldiu zeizku, obratako bate geldiuzaku utzik, eta, txalonerrekako postie aurrekontu bat zeuen, urte hasieran eopsket behitute ze koste eukiko zun poste hori modifikatzik, kreditu gehigarrixen jarri genituen 300.000 euro, baina, ja urrengo zenbakisek die goraka dijula. Orduan, zan lizitazioa eta berriz utzi gelditze hartzkau, o zenbaki real hauekin baldin maile, zenbaki real osek, osekin atea alizeteko, diro gehiago bertzan, eta, kreditu globalin neiku uztauen, eta moru bakarra da gerakine ibiltzea. Orduan, hortako 200.000 euro aurre ikustekeu, ikastolako patizue da, ejemplue, ikastolako patizue egize da, ondik zenbaki zehatzak ez dauzkeula aberzema gehiago izen berdun, baina espero deu 70.000 euro jarrike lizitazioe utzik ez gelditzie, lehen geldiuzakun bezala. Bestalde batxe, liburuteko teiatu berritzeko 205.000 euroko partide bat jartzie aurre ikuste deu, hau bai esan aurrekontutako, aurrekontuko nartu zini, konpromisotan asaltze zala batxe, gerakinekin hau ibiliko zala. Hamene zenbakixe pixke jutxo zan, baina egunera hau da eta 205.000 nahi hauko ala emateu. Txikigolf eraikinin zarberritzeko lanake, horre 50.000 euro jartzia aurre ikuste deu, hor bakizute nola daukeun eraikin bat, eta horren kontzesizu eiteko asmotan gea, baina eraikinek bauzke ber batzuk, gutxinez minimo batzutan behintzet entregau, inberko show hori hartzeun naiz eta gero hor jartzen aktibidadeko barruko obrak etortzeanak inberko lituzken, eraikinei behintzet kanpotik eta komunere iruitzezaku erabilera publiko eukiko ulako, eraikin publikoe izango alako, geuk atontzie o geuk eikie behintzet izango litzekela, eta hortako jartzeteu 50.000 euro. Irubide etxeko bizilagunen birkokatze eskubideagatiko kalte ordaine 195.000 euro da baite, hemen esango deu, lehen esan dut, 8.000 euro gaztutako, urtitat azkeneko urte askotan datorren, eskaera bat dela, bertan bizidan famili bat ordenazioz kanpo da, etxe bizitza hori, eta irten bide bat nahizako behematie, eta ontxe behosekin birkokatze eskaera bat egin debe, eta horren ondorixoz formi eman alizeteko eta gu jabetuko gineke behasen lehenengo pisukin, hor bai ezan, bajukin, izango dugu, lehenengo pisue udalatxina da, eta orduan, emateu soluzizu bidinku zela, baina hortako partidak eukin berditeu. Eta azkeneko puntue, aurretiken eztabaidagai izen deun puntue dela, baratzak egokitzeko lanak 50.000 euro, eta nik usteet neko esplikazio eman deula, batza hauena, zehati nahi deun jartzi. Orduan, esplikaute, guztire esan detan bezala, 618.000 eta 200 euro izango litzezke. Ianire? Bai, kreditu aldaketak urtien zier sortzeien behar ezberdin eta egokitzeko aukeri emateu, da kasu honetan eragozpenik ez dugu ikusten, da alde bozkako du. Eskarrik asko, Ianire, Jose Joaquin? Bai, gu aztenien goela, baratzen partida ez ezik besti jartzin alde gaudelako, eta udal gobernue aurretik adosutako partida jartzea behartzeko babesik ez daukeulako. Eskarrik asko, Jose Joaquin, Asier? Gure aldetik esan, bai esku bozkako dula, batetiken aurrekontutan onartutako bai liburtiko telatue, o kompromizutan txalonerrikakue, eta gero irubideko adibidez, bat oso importanti irutzagu urratz hori ematea, ingurumeneko orduan orokorrin konpartitze dugu, eta bai esku bozkako dula. Eskarrik asko, Asier. Bai, esan irubideko konponbide luzi izen dela, eta urte askotako eskabide dela behauena, eta espero detela oingo ontan bihotzez, gaina, kasu ontan bihotzez esan got, porque goz bada alkate bezala zein leik edo, baina beste goz bada askotan dano pertsona gea, eta
bueno, soluzio duin bat nahizikola emati eta nik uste bide hortan guzela. Vale, bueno, hori izan da, bozketa jarriko dugu aldeko bozkak. Abstentzioa. Elena, emaitza? Onartu egiten da, 12 aldeko bozkakin eta 3 abstentzioekin. Azkoitia baiko abstentzioarekin. Eskerrik asko. Bale, pasatzea 6. puntua. 6. puntue da, Azkoitiko hiri antolaketako araudietako 29 gurutzeago eraikitako kale berriaren izendapena onestea. Bueno, arau subsidiaxotako eta 9. eremue aspaldia igea, garatzen, eta, bueno, ja emateu bukatzea ardikula, eta olako kasutan pasatzean bezala, eremu berri bat etxeanin, kale izenare jarri inbertzako. Orduan, bueno, azterketa bat egin da, hor San Martin inguruen, ze izen jarri bertzako kale horri, kontu neukite, San Martin auzue bezala badaudela batzuk, Tomas de Larraspuru, soziedadin bukatzea, eta bera luzatzik, bere errexare etzan izango, porque batetiken beratzirea dijuzte, eta bat gainea izango dugu etxe hauetatik gertu azteala, beraz, alrebezka izen bazane, igual segitzie, bere logika bat eukiko luke, baina ezke negatibune zingo jau jarri izenak, eta, hori dana, eta, pixket batzordin lan dute, gure proposamena izen zan, eremue gurutzeaga da, eta nik uste danok esautze deula gainare gurutzia bezala, orduan, izen toponimikue gurutzeaga da gurutziana, eta proposatze deuna da, eraikin horri, 6 bebarro eukiko nahi, gurutzeaga 1, 2, 3, 4, 5, 6 izetie. Orduan hori da proposatzeana, eta hori da irizpenin jartze deuna. Guk eragozpenik ez daukula da, ados bozkako du. Eskerrik asko Janire, Jose Joaquin. Gure proposamena ondo iruditzagula eta alde bozkako deula. Eskerrik asko. Guke alde bozkako. Bale. Bueno, hanik uste danok berdin izan deula, orduan bozketa garko dugu aldeko bozkak. Aho batez, onartuta. Bale. 7. puntue, EAJPNV, EH Bildu eta PSE udaltaldeek aurkeztutako adierazpena ekainako 28 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askatasunaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna. Bueno, ekainako 28 tokatzea, eta aurreko bilkurako plenoa dakarreu, 3 alderdixen artien adostu dan adierazpena, eta adierazpen hori irakurriko 3 alderdixen artien, eta mertxe hasikoa, eta mertxe zuri daitze. Eskerrik asko, Ana. Ekainaren 28a ospakizunerako, memoriako eta aldarrikapenerako eguna da. Baina egun honek hausnarketarako tartea ere izan behar du. Izan ere, oraindik ere badira egiteko dauden lanak. LGTBIQ+ kolektiboaz multzo gisa hitz egiten badugu ere, errealitate guztiak ez dira baldintza berberen pean bizi. Badira oraindik ere ikusgarritasun txikiagoa duten identitateak, gorputzak eta sexu orientazioak. Askotan gutxiago ulertzen dira eta diskriminazioa jasatzeko arrisku handiagoa dute. Horien artean daude pertsona trans eta intersexualak, baita emakume lesbianak eta pertsona bisexualak ere. Haien errealitateak oztopo handiagoak izaten dituzte aitortza osoa lortzeko. Egoera hori ez da gizartean bakarrik gertatzen. Inklusio handiagoa egon behar lukeen espazio eta komunitateetan ere iraun egiten du. Era berean, ezinbestekoa da begirada intersekzionala izatea. Diskriminazioak ez du modu bakarrean eragiten, eta ez die pertsona guztiei berdin eragiten. Gurutzatzen gaituzten faktoreak askotakoak dira. Sexu orientazioa, genero identitatea edo gorputza beste egoera batzuekin urtzartzen dira sarri. Arrazakeriarekin, pobreziarekin, etxerik ez izatearekin, haurtzaroarekin, desgaitasunarekin, aniztasun psikikoarekin edo bestelako bazterketa egoerekin.
Horrek esan nahi du, ez dela gauza bera LGTBIQ+ pertsona izatea laguntza sare bat egonkortasun ekonomikoa edo aitortza soziala izan da, edo prekarietatean, bakardadean, edo diskriminazio anitzen erdian bizitzea. Euskadin ere bizi dira LGTBIQ+ pertsonak zaurgarritasun, desberdintasun edo ikusezintasun egoeran. Besteak beste, egoera administratibo irregularrean daude migratuak, kale egoeran bizi diren pertsonak, espazio heteronormatiboetan bizi diren adineko edo aniztasun psikikoa duten gazte LGTBIQ+ak. Pertsona batzuen zailtasun handiago dituzte enplegua eskuratzeko, etxebizitza lortzeko edo osasun arreta jasotzeko. Beste askok ez dute espazio segururik aurkitzen, edo ezin dute beren identitatea lasaitasunez bizi espazio publikoan. Horregatik, harrotasuna hitz egiten dugunan eskubidez ere ari gara. Eta pertsona guztientzako bizi baldintza duinez. Inork eskutatu beharrik izango ez duen gizartea eraikitzeaz ari gara. Inork bere burua justifikatu edo beldurrez bizi beharrik izango ez duen gizartea. Azken urteetan ikusten ari gara zenbait diskurtzuek dagoeneko lotutako eskubideak zalantzan jartzen dituztela. Era berean, espazio batzuk gero eta seguruagoak ez direla pertsona LGTBIQ+ askorentzat ere ikusten ari gara. Horren aurrean, gogorazi behar dugu gizarteko espazio guztiak herritar guztienak direla. Eta espazio bat benetan publikoa bada anitza izan behar du nahita ez. Kaleak, erakundeak, ikastetxeak, kulturguneak eta komunitate espazioak pertsona guztiek berdintasunean egon eta parte hartu ahal izateko lekuak izan behar dira. Aniztasuna ez da mehatxu bat, ez da salbuespen bat ere. Gure gizartearen errealitatea da eta denon ondarea. Gizarte irekiagoa, demokratikoagoa eta gizatiarragoa eraikitzen laguntzen digu. Horregatik da beharrezkoa oraindik ere ekainaren 28an ahotsa altxatzea. Ospatzea ere erresistentzia egitea delako. LGTBIQ+ pertsona guztien errealitateak ikusgarri egiteak garrantzitsua izaten jarraitzen duelako. Eta oraindik ere badirelako bazterretan geratzen diren ahotsak, bizipenak eta beharrak. Gure konpromisoa berretsi nahi dugu LGTBIQ+ pertsona guztiekin, bereziki zaugarritasun handieneko egoeretan bizi direnekin. Lanean jarraituko dugu pertsona guztientzat bidezkoagoa, inklusiboagoa eta anitzagoa izango den gizartea eraikitzeko. Bale, eskarrik asko. Bueno, matematek, zehozateko, Jose Joaquin? Bai, guk enegarren ez esango dugu mozio eta adierazpen bidearen aurka gaudela, instituzioak behartzeko ez zaigulako eraginkorra iruditzen. Bueno, badakigu herriko kolektibo honen diagnosia eta plana garatzen ari zaretela eta hor beti bezala gure adostasuna izango duzuela. Etzakeat noiz ibili berdekan ari garela, porque udala idek. Eta aurrekontutan onartu ginean, partide hori jartzie, eta daron hartin adostu ginean diagnostiko hori ingo gendula. Orduan, ari zaretela. Ari zaretela, ez, enpresa bazio kontrataute eta area idek, baina jo, udala idek, eta ire udala, ez, iruitzezitek. Orduan, betiko erantzungo jau guke, adierazpenak eta mozixuk gehigarri bat diela guretzako, eta horretik aurkezteik eulako, eta dalako gure alderdixen, babesa erakustien nahi dixeulako, kasu hontan, kolektibo honi. Eta 28 gainin daulako, horretik ekarri dela aurreko bilkura. Ez daki beste matematek zauz ezati nahi duen? Ni matizazio bat, mozizuk ez dela balixo zertako esatia, eske, ustet, mingarritxetan ala, azkenin LGTBI burrukie on iritsi baldima iritxian tokiraino, oindala urte asko mozio bidez aurkeztezin babesak ziren, eta ikuste dugu burrukie ze zaitasun euki ditun, onartu izateko, ze konfrontazio daun, ze kalka sortzen baitea, eta holako mozizuk onartzea, da normalizaute don berko luken hori berrestia. Ez da gizea aldau erdegu ze emerrak kasu honetan da, egin da lan baten, ondostin, ondiken berreste jutien lan egiten zeitzeko holako. Eta, bueno, ez nahiz hartuko bestetan, baina netzat kasu oso mingarri zitzen Palestinako mozizukine, ez dula balixo zertago esatia, nazio batutan, 1918 estatutatik gen, 1916 bai esku gozkauze benin, 3 estatu egon zinin ez esku gozkauzala, eta askotin
alderdi bat, talde bat egotia ez duna bozkatzen, ez dulako ezertako balixo, nazio batuetaino heldeudinin gobernuk, diputazio estadueko, komarkak, auzuek o udalak, ez dut uste hori hausnartu emarko zenuketela, hori be. Eskerrik asko, zu Joaquin. Erantzutien eidek? Ai, barkau, eskerrik asko Asier, bai, barkau, lapsuze. Erantzuti ez den nagiz? Bueno, bale. Adierazpenan aldeko bozkak? Kontra? Abstentziorik ez dago? Elena, emaitza? 12 aldeko bozka. 12 aldeko bozkak eta 3 kontrakoak. Azkoitia bairen kontrako bozkak. Eskerrik asko, Elena. Eta, bueno, bat ekeiate, Asier irekin, talde bezala, bueno, iruditzen zakulako askotan pentsako zen duten, baina berriz beste buelta bat ematia. Iruditzen zatelako askoiti mailako talde bat zeate, baina ezke askoiti ez tekirla izolau bat. Osea, Gipuzkoan ziok, Euskadin ziok, Espainin ziok, Europan gatxaudek, mundun gatxaudek, eta iruditzen zitek askoititik orokortasunin eta kasu hontan askoitixeire ikunbitzesion gai bat izanik, eta eukezan dekan bezala, gaina pauzuk ematen nahi geanin, bueno, kolektibo honekiko alderdi bezala babesa erakustie garrantzitsua izango zala. Naiz eta askotan esan dezuten, individualki nahi zuten da nahi zutela. Orduan, bueno, sin más. Vale, bueno, 8. puntua pasauko ea. Kontuhartzaietzaren txostenen berri ematea, 2025ko ekitaldiko finantza batzek barne kontroleko urteko txostena. Bueno, 8 eta 9 berri ematie die, batzordetan kontuhartzaileek beharek esplikau zitun. Bueno, lege betekezin batzuk die, kontuhartzaileek egin behar ditunak. 8. punto hontan dauzkeu alde batetik udalaren eta Zubiaurre elkargune institutuaren gaineko finantza kontrolari buruzko txostena da, etengabeko kontroleko modalitatin. Bigarren eraskin bezala dauke 2025ko ekitaldian udalak egindako eragozpenen aurkako desadostasunak ebazteko txostena eta diruzarreren arloan antzemandako anomalia nagusien laburpena. Eta 3. eraskine daukena da, Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimoaren auditoria, finantza kontroleko urteko planaren arabera, 2025ko ekitaldiari dagokionez. Orduan, horri asko dauzkeben txostenak die, baina bai izango deuna da, bueno, kontuhartzaileek honekin eteuna da pixket kontrol bat, urtin zierrein diteun movimentunak, ez? Alde batetik, beitzetu lagin bat hartzeu, eta lagin horri, alderdi orokorrak, eta tamainei arabera, fiskalizazizue osue itxexo, espediente batzuei. Orduan, hauzaz hartuteko lagin bat izetea, eta, urten, 2025ko ikontrolai eiteko, 1.211.675.008,08ko lagin bat hartu du, eta lagin horren barrun, kontrataixue, diru laguntzak, daude nominak, daude zarrerak, gauze asko aztertzeie. Esango deu, kontratazio arlun, eta lehenengo arlun behintzet personal gaztutan udaleko langilin 2025ko abenduko nominia aztertu dela, ez du zeik ikusi, kontratazio arlun, bai kale garbiketie, 2024in ez lehitu zan kale garbiketie aztertu dula, eta baita aztertu du atxuri eta Larraskanda Bazarrixetako bidin burutu berreko jarduketak esekutatzeko lanen kontratazizue. Eta transferentzisei dagokizonez, o dirulaguntzai dagokizonez, patata tanborrada elkartiei emandako dirulaguntzie, 10.000 eurokue, eta iraurgia bezbatzai ematezakona. Eta zarreratane, udal zerga bilketak, 2025ko diru zarrerai dagokizona behitu dela. Ordu, txostenin hori dana aztertute dao, plantilla badao, eredu badao, udaldana jarretu berrekue, nun markau erdan betetze aldun, oestun betetzen, orokor bat azun batin esango deu, nahiko ondo ertetze dela behituteko lagindanak, eta, askotan balixo diuna honek da,
gauzek legik eskatzen bezala poliki-poliki mejoratzen juteko. Orduan, txostelo zue bialdute dao, bialdukoa dauzkizon estamento guztixeta, eta etorri berrekue, etorriko zaku, etorri berbaldin bau. Behatziarrena da baite, kontu hartzailearen txostenen berri ematea, kasu honetan 2025ko ekitaldian udal kontu hartzaileak planteatutako eragozpen txostenak, txosten teknikoak eta horiek ebazten dituen alkatearen ebazpenak. Batzutan, faktura batzuk ordaintzekeu, udal legie urratze delako, eo kontrataixo legie urratze delako. Olako kasutan, askotan, kontrataixoatik aigea itzeken orokortasun batin, eta, zerbitzu eman egin danez, alkatik, naiz eta eragozpenen txosten bat euki, zerbitzu realmente eman egin dalako ordaindu itetu. Orduan, behatziarrengo punto hontan daukezutena da, 2008 zier, zein izen dien, euki diteun eragozpen txostenak. Asko daukebeze ikusixe, nik usteet gaztaneneak ine badao, gizakimena, kontratu behaldu intzalako, elkarmediak badauke, urbanu ere berandu atazalako badauke, olako berandu atatzeienin eta zerbitzu emateanin, kalegarbiketik badauke, batzuk die, inportiek eta danak hortxe daude, hauek ez die oin lehengo aldiz dazkitzutenak, fakturak ordaintzeieniene, eon ikialako bertan txostenien dekretu bertan azaldu ikialako, zene dauken eragozpena eta zenek ez dauken, hor da horrela zixo bat, zaxako geha, hauek aldan gutxine izeten, hortako, lizitazizuk eta kontrataizuk dagozkizon epetan inberdikeu, eta kontratu txikixek, askotan, zail desberdinek eta komodidadez eta gertutasune ibiltzealako batzutan kontratu txikixen inportie pasauitea, eta orduan, horrek eragozpen badauke, naiz eta zerbitzuen, eta guretzat hurbilekotasun hori komodu izen, baina, jungo geha poliki-poliki hori da nahien. Baina zan eta bezala, berri ematie da. 10. pasatzea, behin betiko honezpenen berri ematea. Haure berri ematie da, utzizu, porque ez daukezu, itxike dauket, segundu bat. Elena, zaizu, behin betikoz berri ematie zein dien, zeuk, porque ez dut imprimiuta. Hoi ez dut, kendu indet pantaiatik. Daude, kreditu gehigarri ebidez, kredituak aldatzeko 2 zenbakidun espedentea. Kreditu gehigarri bidez, kredituak aldatzeko 3 zenbakidun espedientea, hau edieia espedienteek onartu zienak, egin debenak bere jende aurreko erakustaldiak eta dana pasau ditu tramite guztiak, eta ja behin betiko onartu dienak. Da besti da baita ere, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko Zubiaurro Elkargune Institutua zenbakidun espedienteak, hauekia aurreko bilkuratan onartutakoa die. Helenak zandu bezala, erakusketan egon dinak eta alegazioik egon eztenez, behin betiko onartute gelditzeienak. 11. puntua pasatzea, aurrekontuari buruzko informazioa, hilero bezala bialdu satzute, aurrekontun ejekuzizu nola dijun, eta hilero errepikatzetan bezala, edo zein zalantza bali maukezute, etorri galdetzea, bai kontu hartzaietza, o baite neurean are, oazuneko lehendakari, antolakuntzako lehendakari bezala, neuke malik itutelako esplikazuk. Eta 12. puntua pasatzea galde erreguak. Janire, oso guakin, ez da, azier, ez da. 7 minutu gutxi dinin, bukatutzat emate dugu gaurko, eskarrik asko da noi.